Arratsaldean guztioi eta ondo etorriak izan zaitezte Euskal Museo honetara. Gaur niri tokatu izan jat, ondo etorria emotea zuei guztioi. Momentu honetan Euskal Museo honen presidentzia Bizkaiko Foru Aldundiari dagokiolako. Datorren urtean ja epe laburrera Bilboko udalak hartuko dau testigua. Horri biltzen gara bata eta bestea elkarlanean jota fuego. Euskal kulturaren bihotzean gagoz, Euskal Museoan, Euskal kulturaren atean zabaltzen dauzkun museo hontan. Tokia proposa da, zelan ez, Euskaltzaindia eta Laboral Kutxaren eskutik ekarritako erakusketa hontarako, Euskara ibiltaria. Euskararen herri hizkeren atlasa lanean oinarritutako erakusketa. Euskaltzaindiaren zorreraren ehungarren urteurrena ospatzen dugun honetan, bene-benetan ekimen aproposa dela ere esan daikegu, eta Euskarak egindako ibilbidea bera aitortzeko erakusketea dugula. Behin eta berriz, entzun dugun bezala, ikerketaren eta ezagutzaren arrakastarik handiena, zeozer izatekotan, bere emaitzen gizarteratzean datza. Eta gaur, horrexetarako batu gara hemen Euskal kulturaren bihotzontan. Euskararen herri hizkeren atlasa, hizkuntzaren oinarrietariko bat da. Lan honek gure hizkuntzaren alor desberdinak batzen ditu. Lexikoa, morfologia, sintaxia, garaibateko hiztunen ezaerak, erabilera ohiturak, espresioak gordeta gelditu dira, eta egia esan, zoritzarrez, asko eta asko, gaur egun ezin izango genituzke jaso ere egin. Horra hor, lan honen balio erantzietariko bat beraz. Erakusketa honetan, euskararen hitz eta hotzak irakurri entzun eta horrekaz jolasteko aukera ere izango dugu. Gordetako altxorra gizarteari bueltatzeko momentuan gagozala esan daikegu. Guzti honegaitik goraipatzeko ademenetan Euskaltzaindia arlo honetan egiten ari dan lana. Balio linguistiko eta etnografikoa dauan erakusketa eraberritu honek gaur ikusi dau argia. Eta gainera, gizarte zabal bateri begira dago. Edukiak modu ikusgarri eta ulerterrezean jartzen dauzkuz eskura Euskara ibiltaria erakusketa honek. Euskarak aurrera egin dau bai azken hamarkadatan, bai ezagutzan, baita erabileran be. Bietan aurreratu dau. Oraingoan, Dorletak esan dauan moduan, Euskara eta teknologia batuz, Euskararen aberastasuna gizarteari modu errazean zabaltzeko ekimena da Euskal Museo hontan daukaguna. Erakargarriago egiteko, zaletasuna sortzeko, jakinmin handiagoa bizteko, bultzatzeko, gure hizkuntza hobeto ezagutzeko eta jendeari gehiago gerturatzeko ekimen aparta da. Eta toki aproposean egindakoa gainera. Izan be, Euskal Museoak, Euskal kultura modu erakargarrian gizartera zabaltzea dauka helburu besteak beste. Eta erakusketa honek ezaugarri horrek baditu. Museo hau, Euskal kulturarako atea izanik, euskerak toki zentrala euki beharko leuke, zentralagoa. Eta konpromiso hori badaukagu bai Bilboko udalak, baita Bizkaiko Foru Aldundiak be. Eta museoa berritzen danerako, Euskarak bere biziko presentzia izango dau. Egitasmoaren bizkarrezur bihurtuko baitugu. Euskal Museo acoge hasta junio esta exposición Euskara ibiltaria. Y qué mejor lugar para ubicarla que el corazón de la cultura vasca que representa este museo. En Euskal Museoa se podrá recorrer la geografía vasca a través de diferentes términos, de diferentes sonidos, de diferentes olores. Es una exposición que muestra la diversidad lingüística del euskera, que vuelve a dejar latente la riqueza de nuestra lengua. Las personas que visiten el Euskal Museoa se acercarán a una parte esencial de nuestra cultura, a nuestra lengua, el euskera, y conocerán probablemente la que es su faceta más característica, la cantidad de dialectos que recoge el euskera. Eskerrik asko.